Gordailu batean aurrezten duzunean, zure dirua pixkanaka hazten da. Funts batean inbertitzen duzunean berriz, errentagarritasuna lor dezakezu, naiz eta hori hainbat gauzaren mende egon. Eta badago aldi berean aurreztu eta inbertitzea, orain bai. Hautatu dena, funts baten aukerak eta gordailu baten ordainsaria. 50-50, funtsa gehi gordailua. Aukeratu dena, informazio gehiago laboralkutxa.comen. Kaixo eta ongi etorriak saio berri batera gaur otsailak 3 astelena bi elkarrizketa berri izango dugu. Alde batetik, saioarekin egongo gara, Nafarroako bertsozaleen elkartetik datorrena. 2025ko bertsoaroa aurkeztera dator, otsailaren 4etik 27ra ospatuko dena. Eta beste alde batetik, moro izango dugu hemen platoan, Aritu elkarlaguntza saretik datorrena. Aritu elkarlaguntza sareak aurten 4 urte betetzen ditu, eta honen 4 urteak eta baita urte horrena nola ospatu duten azaltzera dator. Baina hauekin hasi baino lehen goazen gure betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, 1522an, Gaztelako komuneroen iraultza amaitu zen Toledoko matxinadaren porrotarekin. Urte batzuk geroago, 1910an, aurrei izen euskaldunak jartzea debekatu zuen Kadena Eleta Gasteizko apezpiku nafarrak. Egun berean baina 1969an, 100.000 emakume kalera atera ziren beren eskubideak murrizketaren aurka teenaren. Eta bukatzeko 1982an Euskaldunon egunkaria etarekin lotu zuen Juan Mari Atutxa Jaurlaritzako barne sailburuak. Ikus dezagun aste honetan daukagun agenda. Gaur astelena, arratsaldeko 5:30 Menditur Mendi Zinema jaialdia ospatuko da Golen Baionan. BBK Mendi Film Bilbao Bizkaia jaialdiko 11 pelikula programatu dituzte Iruñean. 10. edizio honetan alpinismoa, eskalada, muturreko eskia, mendi lasterketak edota dantza vertikala ikustaraziko dute ikus entzunekoek. Otsailaren 6an haize lerroak euskarazko lana pairatuko dute. Asteartean, bertsoaroaren baitan, alde batetik bertso trama egingo da Zibibox Kondestablen. Bertso trama bertsolari gazteen saioa da. Aitor Ugarte, Eki Mateorena, Aira Aizpurua, Araitz Katalin Lizarraga eta Katxin Madariaga izango dira oholtzan. Gai jartzailea Iratxe Legarra izango da. Arratsaldeko 7etan Kondestable Jauregian. Sarrera librea da lekuak bete arte. Beste alde batetik, Agate Deunaren bezpera Zaldiko Maldikon. Agate Deunaren bezpera eguna ospatuko du Zaldiko Maldiko elkarteak. Kopla zahar eta berriak kantatuko dituzte Sustrai Kolinak eta saioa Alkaizak. Elkartean hasi eta alde zaharrean barna ibiliko dira, 7 eta 4 aurrera. Gainera, Gerra Gazan komiki aurkezpena egongo da hizkuntza eskolan. Julen Garbiria itzultzaileak, Joseba Beramendi Esprai marrazkilariak eta Elisa Uarte BDZ-ko kideak Gerra Gaza Jou Sakoren komikia aurkeztuko dute. Arratsaldeko 7:30 hizkuntza eskola ofizialean Karrikiriren laguntzaz. Jarraian, Menditur Mendia Zinema jaialdia egongo da 5:30 Golen Baionan. BBK Mendi Film Bilbao Bizkaia jaialdiko 11 pelikula programatu dituzte Iruñean. 10. edizio honetan alpinismoa, eskalada, muturreko eskia, mendi lasterketak edota dantza vertikala ikusaraziko dute ikus entzunekoek.
Asteazkenean alde batetik 100 urteko gerra Palestinaren aurka eta hiri gerra Palestinan liburuaren aurkezpena egongo da Karrikiri elkartean. 100 urteko gerra Palestinaren aurka, kolonialismoa eta erresistentzia 1917-2017 Kalistiren liburua itzuli du Iñaki Alegriak eta Itxaso Larramendik hiri gerra Palestinan. Okupazioaren arkitektura eta estrategia militarra liburuaren hitzaurrea idatzi du. Bi liburuen aurkezpena egingo dute Karrikirin arratsaldeko 7:00. Beste alde batetik Menditur mendi zinema jaialdia egongo da 5:00 Golen Baionan. Ostegunean, bertsoaroaren baitan lehenengo bertso jaialdia egongo da Nafarroako Antzerki Eskolan. Bertsoaroko lehen bertso jaialdian parte hartuko dute Aixa Intxausti, Ane Labaka, Ekain Alegre, Joanes Ilarregi, Josu Sanjurjo eta Maialen Lujanbiok. Ander Aramburu izango da gai jartzailea. Arratsaldeko 7:00 Nafarroko Antzerki Eskolan izango da saioa. Sarrera librea da lekuak bete arte. Beste alde batetik Menditur mendi zinema jaialdia egongo da 5:00 Golen Baionan. Otsailaren 6an Haize Lerroak euskarazko lana pantailaratuko dute. Ostiralean, Ziri on Zaldikon izeneko bakarrizketa egongo da Zaldiko Maldikon. Zaldiko Maldikok humorizko saioa antolatu du elkarlanean Asierka eta Beñat Iturberekin. Arratsaldeko 7:00 hasiko da. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Noticiasen titular nagusian minbiziak eragindako heriotzek behera egin dute Nafarroan azken hamarkadan. Heriotza tasa 15% jaitsi da gizonen artean eta 12% emakumeen artean. 2024an tumore ohikoena prostatakoa izan zen gizonezkoen artean eta bularrekoa emakumeen artean. Argazki nagusian Budimirrek lurrean ospatzen du bere bigarren gola eta Iker Muñoz, Moi Gomez eta Aimar Oroz korrikadoaz zorionak ematera. Titularrean eta orain koparen bila. Osasunak 3 hilabete geroago irabazi du Budimirrek Errealari sartutako 2 golekin. Hori koloreko berrietan alde batetik Lizarrako atletismo pista berriak inauguratu ditu Ozineda inguruan. Beste alde batetik, Karol Tornaria Ultzamakoa makillajeko Goya sarirako izendatua, El 47 lanagatik. Beheko berrian, kamioi baten aurka talka eginda hilda A68 errepidean, Tuteran. Eskuineko berrietan alde batetik enplegu errekorra Nafarroako industrian. Beste alde batetik mailegu baten HMEI baliogabetu dute Europaren irizpidea aplikatu ondoren. Diario de Navarraren titular nagusian Europak irmo erantzungo dio Trumpi mugazergak ezartzen baditu. Estatu Batuek 10% zerga ezarri diete Europar Batasuneko herrialdeei. Argazki nagusian Aimar Oroz eta Budimir begietara begira daude kroaziarraren lehen golaren ostean, eta Kike Barjak armaila batera egin du jauzi. Titularrean Osasunak sadarra altxatu du. Gorritxoek ligan 3 hilabete eman dituzte Budimirren bikoitzarekin eta koparako morala hartu dute. Eskuineko herrietan goikoan urtean 4.000 pertsonari baino gehiagori diagnostikatzen diete minbizia Nafarroan. Behekoan A68 errepidean hil zen Tuteran autoak kamioi bat jozuenean. Gararen titular nagusian, Nagore Alkorta Azpeitiko alkatearen arabera, helburua ez da kanona, hutsik dauden etxebizitzak mobilizatzea baizik. Argazki nagusian, Ante Budimir atzo sadarren errealaren aurka jokatu zen norgehiagokan. Titularrean, Budimirrek erabaki du Osasuna Real bikoitzeko lehena. Ante Budimirren 2 goli esker gorritxoek 9 partidako bolada txarra amaitu dute. Oskarsonen gola beranduegi iritsi zen eta Errealak ez zuen punturik bildu, 3. ligako azken partidetan. Ostegunean berriz elkar ikusiko dute bi taldeek kopako lehian. Alabesek ezin izan zuen Bartzelonarekin eta Atletikek berdindu egin zuen Betisen aurka. Ezkerreko berrietan Aritz Intxustaren erreportaia dugu. Mikroezeguneak ekosistema handi txikiak.
Beheko berrietan alde batetik Donald Trumpek gerra komertziala piztu du. Beste alde batetik Daniel Galbalizirien kronika dugu. Honako hau dioena, gizamarea Mileiren LGTBIren aurkako erasoldiaren aurka. Azkenik, Muzon Almeiajan Siriako errefuxiatuak honako hau dio, hezkuntzak etorkizuna dagoela sinestarazi zidan. Euskal Herria Irratiaren titular nagusian, Budimir garaipen lehortearen kontrako sendagaia. 3 hilabeteren ostean, gizonezkoen osasunak lortu du ligan garaipena. Realaren kontrako Euskal Derbian gorritxoak nagusi izan ziren, sendo eta ordenatuta, eta Budimirren bigolek 3 puntuak Iruñean utzi zituzten. Ostegunean norgehiagoka errepikatuko da, Donostian kasu honetan, kopako final laurdenetan. Eskuineko berrietan, goikoan, Raimundo Elkanasterok adierazpen askatasunaren aldeko eguna antolatu du larunbatean. Adierazpen askatasuna aldarrikatzeko eta elkartasuna adierazteko egun osoko egitaraua prestatu dute otsailaren 8irako. Olaia Intziarte, J. Martina, Erdoil edota Zetak izango dira. Otsailaren 12an epaituko dituzte taldekideak Lizarrako udalaren jarrera autoritarioa salatzeko sortu zuten Bif de Alda abestiaren kontura. Behekoan San Blas eguna, azoka eta soka dantza. San Nikolas plazako azoka 9:00 gaueko 8:00 arte egongo da zabalik. Gozokiak, pastak eta opilak salgai. Arratsaldean dugunako dantzariek soka dantza dantzatuko dute Sarasate pasalekuan. Kaixo, lehen aipatugun bezala orain saioarekin gaude, Nafarroako bertsosaleen elkartetik datorrena. Kaixo, zer moduz? Kaixo, ongi. Bueno, aurten 2025ko bertsoaroa ospatuko duzu, ezta? Eta, zertan datza bertsoaroa? Bertsoaroa esan dezakegu, otsailean, azken urteetan otsailean egiten den ziklo bat dela, Iruñan. Aro oso bat hartzen du eta otsaila osoa, hilabete osoko jarduera bat da. Honen helburua nolabait bada bertsoaren unean uneko egoera Iruñerrira ekartzea, eta helburu horri jarraiki aurten izango dugu 6 saio ezberdineko ziklo bat. Eta noiztik egiten da, eta zergatik hasi zen egiten? Hau da 34. edizioa, badira ja urtetxo batzuk, pandemia tartetik eta, baina 34. edizioa da urtengoa, eta esan dezakegu Iruñerrian jarraipen handia duen ziklo bat dela. Hasi zen, esan dudan helburu horri jarraituz, nolabait Iruñan falta zen, edo interesgarria iruditu zitzaigun bere momentuan, ekartzea saio ezberdinen batzuk jasotzen dituen egitasmo bat, eta Iruñeko udalarekin batera antolatuta sortu zen ziklo hau. Ziklonen baitan normalean saiatzen gara ekartzen saio ezberdinak, ohiko plazetan ikusten ez direnak, antzerkia, musika, poesia, bestelako artearekin lotutako disiplina batzuk barne hartzen dituen egitasmo bezala, eta noski beti euskal kulturaren ondare den kultura adierazpen hau bertsoa erdigune edo lan ildo aukita. Eta esango zenuke helburuak aldatu direla? Esango nuke helburuak aldatu direla 34 edizioen ondoren aldaketa asko egon direlako, baino bai bere esena mantendu duen proiektu bat dela esango nuke. Bai tiratzen duelako asko disiplinarteko tasun batetik, humoretik ere asko dauka ekartzeko, gai ezberdinak, kontzertuak, musika, literatura, eta helburuak mantendu dira hain handi batean, bertsoaren nondik norakoak eta egungo egoera islatzeko helburua duen mailan, bai. Eta edizio guzti hauetan, zer nolako bilakara izan du? Ezakit egituraren aldetik, karreraren aldetik? Hasierako urteetan zerbait txikitxoago izatetik, orain geroz eta volumen handiagoa hartzen joan den proiektua izan da. Erantzuna ere oso ona izaten da, eta ona izan da ere urteetan,
esan dezakegu Iruñan nahiko errotua dagoen zerbait dela, eta bilakaera ere horren erantzun izan da nolabait, espazio ezberdinak lantzen saiatu gara urteetan, eta horrek ere erantzun polita izan du, eta egia esan bai bertsolarien aldetik eta baita bertsozaleen aldetik oso ekarpen interesgarriak egiten duen proiektua da bai. Eta nola funtzionatzen du Nafarroako bertsozaleen elkartea? Elkarteak lanildo ezberdinak dauzka. Euskal Herri mailan antolatzen den zerbait da, elkarteak Euskal Herri mailako volumena du eta gero lurraldeka bakoitzak bere elkartea dauka. Nafarroako bertsozale elkarteak Nafarroa mailan egiten du lan nagusiki, Euskal Herriko koordinazioa beti kontuan izan da, eta bi arlotan esan dezakegu banatzen dela. Batetik sustapena izango litzatekena, honekin plazaren mugimendua lantzen da gehien bat, plazarekin lotutako egitasmoak egiten dira, bai bertsoaroa bezalako zikloak antolatzen, txapelketak ere sustapenetik antolatzen dira, nolabait bertsoaren ekosistema hori mugitzeko arlo hori dauka, eta bestetik transmisio proiektu potolo bat dago elkartean. Honek lan egiten du gehien bat hezkuntza arautuko programa baten bidez eta baita bertso eskolen bidez. Hezkuntza arautuko programak eskoletan egiten du lan nagusiki eta bai hezkuntza sailaren lankidetzarekin eta baita tokian tokiko udal askoren sarearekin 60 eskolatik eskola baino gehiagotan egiten dugu lan, ereduko sare gehiena hartzen du eskola guztiak edo gehienak hartzen ditu barne, eta normalean 15 saioko programak izaten dira, horrela saiatzen gara gaztetxo guztietara bertsoa gerturatzen, eta bestetik bertso eskolen sarea ere badugu, eskolaz kanpoko jarduera bezala bertsoa lantzeko bai aur, txikitxoetatik hasita baita helduekin ere egiten dira bertso eskola. Nori izan daiteke parte elkarte honetan? Elkartean parte? Elkartean parte modu oso ezberdinetan izan daiteke. Elkarteko langile garenok gaude bakoitza bere arloetan, irakasle sare bat ere badugu aipatutako hezkuntza arautuko programa eta bertso eskoletan lan egiten dutenak. Eta bestela ere voluntario modura lan egiten dugu asko bai egitasmo zehatzetan txapelketari begira eta, baina baita barne antolaketak ere voluntarioekin egiten duelako lan. Eta noski beti bertso eskolak, bertsotan ikasteko eta zirkuito edo ekosistemaren parte izateko ere. Baina da, jendea igual bertsolaritzaren munduarekin zer ikusia duena edo edonor parte baitu dezake? Edonor izan daiteke. Bertsozale izatearekin ere tokia beti dago elkartean. Noski bertsolari izan da beste plazak eta bertso eskolak eta jarduera ezberdinak hor daude, baina bertsozale izan da ere ekarpen handia egin daiteke elkartean eta baita bertsolaritzan orokorrean. Eta nola ikusten duzu bertsolaritzaren egoera Nafarroan? Bilakaera oso ezberdina izan da urteetan, beti bere gora berekin noski, baina momentu honetan esan dezakegu osasuntsu da bilela, plaza ezberdinak sortu eta baita desagertu ere egiten dira. Baina esan dezakegu indartsu da bilela eta bertsoaroa bezalako egitasmoek esaterako Iruñerriko bertso mugimendua ere ekartzen dute eta erantzuna ikustean ere bertsoaren bizia hor ikusten da. Azken txapelketa ere oso jendetsua izan zen, Nafarroko historiako kopurutsuenetarikoa, ikusle asko etorri ziren, bertsozale asko gerturatu zen, eta esan dezakegu mugimenduan dagoela, eta hori beti dela seinale ona. Osea, bertsoaroa sortu zenetik gorantzko joera izan duela esan dezakegu. Bai, esan dezakegu, bai. Eta gazteen artean arrakasta dauka honek? Gazteen artean arrakasta dauka, eta gaina Iruñan izan da ere gazteak gerturatzeko aukera daukate, noski egiten diren egitasmo guztietara, bai bertso jaialdietara, bertso afarira edo dena delakora, baina hala ere bertsoaroak ere helburu dauka nolabait, bai bertsolari, bai bertsozale adin ezberdinetako guztiak barne hartu edo beraien lekua emateko, eta horretarako ere gazteen bertso saio deitu izan den bat egiten dugu,
non bertsolari gehienak gaztetxoak diren, aurten bertso trama formatuarekin egingo da, eta beraiek irekiko dute bertsoaroaren zikloa aurten. Eta esan dezakegu, bai gerturatzen direla, bai kantatzera, eta baita ikustera ere, eta bertsoaroa ere saiatzen da hori ekartzen haientzat. Eta ez baduzu inoiz bertsolaritzan aritu, ezakit nola animatuko zenuke jendeari bertara gerturatzera? Balde batetik gomendatuko nuke saioetara gerturatzeko, beti da polita eta interesgarria ere mundillo honetan sartzeko ikustea, bertso saioetan egotea eta giroa barretik sentitzea, eta bestetik noski bertso eskoletan parte hartzeko gonbita egitea. Normalean bi deialdi egiten dira bertso eskoletan parte hartzeko, oraintxe bertan irekita daukagu Otsaieko deialdia. Iraian egiten da deialdi bat, eta bertan irekitzen dira bertso eskola gehienak, Otsaian egiten dugu bigarrena, Otsaiak 16 arte egongo da epea irekita, eta bertan Nafarroa osoan barrena dauzkagu bertso eskola ezberdinak, adin guztietakoak, LH-ko aurrekin hasita, helduen taldeetaraino. Eta horietan ere izena emateko gonbita egingo nuke, taldetxoak izaten dira oso politak, eta giroa, sortzen den giroa ere oso interesgarria da, mundua ezagutzeko, bertsolaritzaren mundua, eta oskotasun horretatik landu, harremanak egin, eta ekosistema osoan sartzeko oso bide polita da, naiz eta bertsoa oso gutxi ezagutu. Eta zein da bertso bat egiteko gakoa edo sekretua? Galdera ona, zein izan daiteke. Esango nuke irudimena dela jolastea eta usartzea ere. Bertso on bat oso askotarikoa izan daiteke, eta balentri hartuta eta gogoarekin botatako bertso bat, ona izango da, seguro. Bakoitzak bere modua bilatu behar du. Hori da, bakoitzak bere adierazteko modua aurkituta, eta esan nahi duen horri bideak irekiz, interesgarria izango da, seguro. Eta aurtengo bertsoaroa noiz hasiko da? Aurtengo bertsoaroa bihar hasiko da, aste artean, Otsaiaren 4 da, eta aipatutako gaztetxoen bertso saio honekin hasiko da. Gazteak izan arren bertsotan ibiltzen direla oso maila honean, eta beraiek irekiko dute zikloa. Aste arte honetan, esan bezala, Kondestableko Zibilboxen, izango da 7:00. Eta dena Zibilboxean? Ez, espazio ezberdinak hartzen saiatzen gara, hori da ere bertsoaroak daukan beste ezaugarrietako bat. Eta Kondestablen izango da lehenengo saioa, baino antzerki eskolan, Nafarroako antzerki eskolan izaten dira bertso jaialdiak, aurten izango ditugu 2, 6an eta 20an izango direnak, eta Otsaiaren 13an ere egongo gara antzerki eskolan, bertso saio historikoarekin, eta hartuko dugun azken espazioa izango da geltokin egingo dugu bertso afaria 27an. Eta azaldu ezakezu pixkat Sakonean programazioa? Bai, esan bezala gazteak izango dira bertsoa irokiko dutenak, Otsaiaren 4an, aste artean 7:00 Kondestablen, han izango ditugu Aitor Ugarte, Araitz Katarain, Eki Mateorena, Aira Aizpurua, Katjalin Lizarraga eta Katxin Madariaga. Gai jartzen edo trama gidatzen, bertso trama formatuan izango delako izango dugu Iratxe Legarra. Bertso aroari jarraipena ematen eta ohikoak izaten diren moduan 6an, ostegunean izango dugu antzerki eskolan lehenengo bertso jaialdia. Hemen biltzen dira lehenengo mailako bertsolari potenteak. Izango da 7:00, antzerki eskolan esan bezala, bertan izango dira Isain Txausti, Anela Baka, Ekaina Alegre, Joanes Ilarregi, Josu Sanjurjo eta Maialen Lujanbio, gai jartzen ibiliko da Ander Aranburu. Eta saioa hasi baino ordu erditxo lehenago izango dugu 5. Iruñeko bertso paper lehiaketako sari banaketa. Hau izan zen 2024 urte bukaeran, eta sari emateko ekitalditxo xume bat egingo da bertso saioa hasi aurretik. Jarraipena emateko hurrengo ostegunean, Otsaiaren 13an izango dugu bertso saio historikoa, Iruñeko historia bertsotan deitu dugun hori. Bertan izango dugu historialari bat, kasu honetan izango da Joseba Siron, alkatea. Berak ekarriko dizkigu Iruñeko historiako 8 pasarte,
eta Ainhoa Larretxea gai jartzailearekin batera ekarriko dizkigute pasarte horiek gaietara. Eta bertxotan izango ditugu Saio Alkaiza eta Sustraiko Lina. Bertan, ondoren astebete pasata ostegunean izango dugu bigarren bertso jaialdia, otsailaren 20an izango dena, hau ere izango da 7an, Nafarroako Antzerki Eskolan, eta bertan izango dira Alaia Martin, Ametsa Arzaius, Aroa Arrizubieta, Julio Soto, Sarai Robles eta Xabat Gaiete Beitia, gai jartzaileen bezala egongo da Maialen Belarra, eta ondoren, lehen aipatu dugun gaztetxo edo gehien bat honetan aurren presentzia hori ere beti mantenduz, bertso aroan izango dugu bertso jasa ditzen den tailerra. Hau 8-12 urte arteko aurrekin egiten dugun tailer bat da. Honetan hartzen da jolasa oinarri eta aurrek lantzen dute haien pertsonaiak sortzeko irudimen hori, espazio ezberdinak, gaiak, beraiek proposatuta, 2 bertsolari egoten dira, honetan izango dira Endika Legarra eta Bittori Elizalde, eta hortxoekin egiten dituzten jolas horien bitartez lantzen dira bertsoak. Esan bezala 8-12 urte arteko aurrentzat bideratua dago, honetan bai izena eman behar da, bai elkarteko telefonaren bidez edo bestela e-mailaren bidez. Eta hau izango da ostiralean, otsailak 21, 5etan Iturramako Zibiboxen. Eta bertsoaroari amaiera emateko, azken 2 urtetan egin den bezala, bertso afari batekin emango diogu amaiera, honek oso harrera ona izan du azken urteetan, eta noski bertsoa eta otordua oso eskutik joaten direnez, ezinbesteko moduan aurten ere bertsoaroa bertso afari batekin itxiko dugu. Bertso afari hau izango da geltokin, jada sarrerak salgai daude geltokiko webgunean, 32 eurotan, eta bertan izango dira kantari Nerea Elustondo, Eneko Lazkoz, Xabati Jarregi eta Miren Artetxe ere izango da. Gai jartzaile bezala izango da Laitz Rekondo, eta antxe ibiliko gara, otorduaren bueltan zenolako bertsoak egiten ditugun. Orduan, bertsoaro luzea eta bete-betea izango duzu ez? Bai, hala da, potente etortzen da aurten ere, eta ia bertsolari, bertsozale, guztiontzako polita den aurtengo bertsoaroa. Eta momentuz jendea apuntatu da? Aurten gure apostua izan da berriro dohainik izateko. Azken urteetan sarrera ordaindu egin izan da, baina aurten apostua izan da dohainikoa izatea. Beraz, ez da gonbidapenik hartu behar eta sarrerak irekiak dira lekuak bete arte. Honekin ere deialdi bat puntual edo goiz joateko tokitxok hartzeko. Baina ezin dugu sarreren jarraipena egin, hala ere gure iragarpena polita da eta aurreko urteetako erantzuna ikusita aurten ere konfiantza dugu horretan, ikusiko dugu ze sortzen den. Eta normalean hain luzea izaten da beste urteetan? Bai, normalean saioen kopuru antzekoa izaten da, eta bai, azken finean barne hartzen ditu, komentatu dugun bezala disiplina ezberdinak, eta noski jaialdiak ere bere espazioa dauka bertsoaroan, orduan ezer kendu ezinik, gure ekarpena hilabete osokoa da eta alik eta oparoena beti. Bai. Eta berrikuntzari dago. Aurtengo berrikuntza nagusia bertso saio historikoa. Izango da, formato berri bat da, hau ez dugu aurretik egin, historialari honekin lan egitea eta hortik sortutako saioa. Eta hori da aurten ekarpen nagusia, beti saiatzen gara, antzerkia edo literatura edo dantza edo kontzertuak uztartzen dituzten beste disiplina arteko saioak ekartzen, eta aurten historia edukiko dugu. Eta historia jakin behar da, bertan parte hartzeko? Ez da zertan, eta horretarako daukagu gure historialaria, eta baita gai jartzailea ere, beraiek azalduko digute jakin beharreko guztia. Eta, ja bukatzeko, zer da aurtengo bertsoaroaz espero duzuena? Espero dugu jendea gerturatzea, espero dugu bertsozaleak gustura egotea, bertsolariak ere, zerbait berria ikustea ere, haientzako ekarpen bat izatea, eta ziklo honi ere urte batez berriro elikadura honi ematea,
Eta jarraitzea lanean, guztiok elkarrekin, eta gauza eta ekarpen berriak eginez, bai. Bueno, primeran saioa mila esker gurekin hitz egiteko tartetxo bat ateratzeagatik, hemenik gonbidapena luzatzen du jendeari, animatzen den bertso aroara hurbiltzera, eta hori, ea zer moduz baten den. Eskerrik asko, mila esker gonbidapenagatik. Gaurko eta biharko eguraldiaren iragarpena ikusiko dugu. Gaur, astelena giro lasaia izango dugu. Eguna behe-hodei ugarirekin hasiko dugu eta eguerditik aurrera hodeitza apur bat saretuz joango da. Haizea aldakor eta ahul ibiliko da eta arratsaldean iparraldetik finkatuko da. Temperaturan ez da aldaketa handirik izango eta berriz ere beroenak 15 gradu azpitik geratuko dira. Asteartean giro eguzkitsua gailenduko da. Goizean goiz behe-lainoa izango da hainbat txokotan, batez ere Araba eta Nafarroan, eta zonalde horietan lainoak ia eguerdira arte iraun dezake. Gainerakoan berriz zerua garbi agertuko da. Haize aldakor eta ahula ibiliko da, eta arratsaldean iparraldekoa nagusituko da. Temperatura maksimoek gora egingo dute eta minimoak berriz baxuak izango dira. Izotza egingo du Araba eta Nafarroan. Kaixo, lehen aipatu egun bezala, orain Mororekin gaude, Aritu elkartasun saretik datorrena. Kaixo, zer moduz? Kaixo, dena ondo. Asteburu intentsoa, baina oso polita. Bueno, posten naiz. Aurten 4. urteurrena ospatzen duzu, ezta? Horiz, Eta, bueno, horrekin sartu baino lehen, ospakizunarekin sartu baino lehen, guazen hitz egitera pixkat Arituren inguruan. Zer da Aritu elkartasun sarea? Aritu elkartasun sarea bada gaur, asteburu honetan 4. urteurrena ospatzen badugu ere. Duela 5 urte jaio zen kolektiboa, egitura herrikoia. Bere jaiotza, COVID kontekstuan izan zen. Ze azken finean, espazioa konpartitu genituenan bat pertsonak. Nabaritu genuen, zegoela arazo oso handi bat etorriko zen langile klasearen baitan. Ze ikusi genuen, harturiko COVID-aren aurkako neurrien ostean, bazetorrela, kristoneko krisialdi egoera bat, zeina asko pobretuko zuen langile klasea. Eta horri aurre egiteko ez zegoela inolako tresnarik ez egiturarik. Eta horren baitan ikusi genuen beharra Aritu elkarlaguntza sarea sortzeko langile klaseren antolakuntza espazio bezala. Zeinan, egunerokotasunean dituen beharrei aurre egiteko kapazitatea izango lukeen proiektu bat izan zitekeela. Azken batean, ikusi genuen, hori, bizitzan ditugun beharren artean, etxebizitza, energia, lana, elikadura, bai zeudela, hainbat egitura antolatuta, gutxienez lanaren inguruan sindikatuekin eta barrekoekin, zeinek aurre egingo zioten krisialdi horri, baino etxebizitzaren arloan eta behar materialen arloan ez zegoela ez zen antolatuta. Eta horri hasiera eman nahi izan genion. Eta zeintzuk zineten hasieran, zenbat pertsona zineten? Hasierako bileran 6-7 bat pertsona izango ginen. Aintzinatik ezagutzen ginenak, Marabias gaztetxearen inguruan mugitua ginen eta militatu genuen jendea. Eta pixka bat baita eremu horretan lan egin izan genuenak. Aurrekari bezala Marabiaseko gaztetxeak berak zeukan lan politiko bat langile klasearen behar materialen inguruan. Orduan, jende hori biltzen hasi ginen eta eman genion pixkat forma Aritu elkarlaguntza sareari. Eta nola izan zen hasiera hori?
Zaila. Bai saiatu ginela oso ondo, analisi oso zintzo eta orokor batetik abiatuta, ondo zehazten proiektuaren oinarri politikoak, lana garatzera begera ez. Ez genuen izan nahi zerbitzu bat eskaintzen zuen proiektu bat. Ez genuen izan nahi kontsultoria bat edo gaur egun Caritas bat daukan elikagai bankuen funtzionamendu bera ez daukan proiektu bat. Ez genuen hori izan nahi. Orduan bai oso ondo finkatu genituen oinarri politiko minimoak eta hasi ginen forma ematen antolakuntza ereduari, zeinatik guztiok proiektuaren parte izan gintezken, ez? Osea, zai izan zen zainbeste ginen 7 pertsonengatik, baizik eta gerora, bai etxebizitza problematikekin, zein elikadura problematikekin lan egiterakoan, inoiz antolatua izan ezen jendea antolatzea, zailtasun handiak dakartzen alako. Eta zentzu horretan beti tiraka behar ginelako. Eta zeintzuk ziren pixkat oinarri horiek eta nola antolatu zineten azkenean? Igual jende gehiago sartzen zenean eta nola antolatu zineten? Oinarri horiek baziren langile klasearen mesedetara egon beharreko proiektu bat zela. Zeina sujetu zentrala, noski langile klasea izango litzatekeen. Asistentzialismoarekin apurtzeko grina geneukan, hau da, ez izatea, lehen esan dako ez, hemen daukazu zure elikagai zesta, edo hemen daukazu zure kontsultoria etxebizitza arazo honen inguruan, eta listo, baizik eta nahi genuena zen, guztion artean aurre egin ahal izatea problematika hori ez, baita ere kontzientzia politiko bat sortu ahal izateko jendearengan. Oso argi geneukan, edonork eduki ditzazken arazoak ez direla individualak, ez direla propioak. Orokorrak baizik, sistema honen baitan sortzen eta birproduzitzen diren arazoak direla. Orduan, hori erronka nagusia izan da, bi proiektu nagusitan antolatu ginen ez, etxebizitza sindikatuan eta elkartasun biltegian. Guzti honekin, bai jende guztia proiektuaren parte izan zedin, derrigorrezkoa jarri genuen asanbladetarako asistentzia, eta baita ere parte hartzea eguneroko lanetan. Ze azkenean, bai ikusten genuen, bai etxebizitzarekin, zein elikadurekin arazoak zeukadate jendeak, baita ere horrelako espazioen beharra zeukada, parte hartu ahal izateko eta guztion artean lan egin ahal izateko norberaren arazoei aurre egiteko. Orduan ezinbestekoa zen guztion lan egitea sarearen lan guztietarako. Ez izan elikagai bilketak, izan kartelen pegadak, izan propaganda politikoa, guztirako behar genuen denon laguntza eta denon parte hartzea. Osea, pixka bat arazoaren inguruan kontzientzia hori sortzea eta sustraietatik arazoari aurre egitea, edo aurre egiten saiatzea. Hori ze da. Zentzu horretan komunitate politiko bat erekitzea ez. Osea, jendea kontziente izatea dituen arazoetaz eta horien jatorrietaz eta modu kolektiboan aurre egitea. Ez bakarrik norberaren arazoa konpontzen denean, kontziente izateko zergatik zetorren arazo hori eta, konponduta dagoela. Baizik eta hurrengo batean beste norbait datorrenean arazo berdinarekin, grin handiagoarekin, parte hartzeko arazo horren konponbidean ez. Osea, izatea komunitate politiko bat bere burua babesten duela. Modu kolmena bat bezala, ez individuo zehatz bat bezala. Eta ze arazo identifikatu dituzuela urte hauetan? Azkenean bai ikusi dugula arazo nagusia izan dela parte batean, lehen esan dago ez, inoiz antolatu ez den jendea antolatzea. Ez eta kontzientzia politiko hori piztea,
zai izan da, ze azkenean proiektu honetan, esan bezala, arazo bati aurre egiteko guztion parte hartzea beharrezkoa denean, inork arazo batekin datorrenean ja pasatzen da militante izatera, zuzenean. Orduan, formazio desberdin batetik, kultura desberdin batetik eta bar, datorrenean jende asko, funtzionatzeko moduak oso desberdinak izan daitezkeenez. Kostatzen da askotan aurkitzea tekla edo funtzionatzeko eragokia, ez? Ze azkenean, bai egia dela, esan bezala, langile klasearen sektore pobretuenekin lan egiten dugunan, perfil asko datozte migrante perfilak direnak, ez? Afrikatik etorriak, Latinoamerikatik etorriak, herrialde arabietatik etorriak. Orduan, beti aurkitzen dugu, barrera linguistikoa, barrera kulturala, baino erraz saltatu dezakeguna, eta denetariko barrerak. Orduan, hori bai izan dela, arazo handi bat, baina baita ere, ambizio handiarekin hartu dugun arazo bat. Ze hori gainditu ahal izatea, baita ere dakartza, hori, esandako komunitate politiko horren sendotzea eta errotzea. Zeia, ben gaindituta, gerora badatorren jendea, errazago dauka integratu izateko eta proiektuaren baitan kontzientzia hori piztu izateko. Hor bai ikusi dugula arazo hori, gutxinaka gainditzen joan garela eta asko betu dela. Esango nuke hori dela arazoetariko bat, eta bigarrena baita ere badela. Askotan arazo handienek igual ez dutela konponbide errazik. Instituzio, azkenean, autogestioan oinarrituriko proiektu bat gara. Horretan sinisten dugulako baita, baino gure kapazitatea edo gure materialak eta ahalmena murriztua da batzutan. Eta askotan instituzioetatik jarri eta jartzen ari diren traba guztiak oso zailak dira saltatzeko. Baino, hala ere, beti jarretzen dugu aurrera eta lortzen dugu azkenean muga guzti horiek gainditzea. Eta konkretuki etxe bizitza eta elikagaien arazoak zeintzuk dira? Horrela modu orokorrean Iruñean edo Iruñerrian? Modu orokorrean. Ez dugu uste arazoak individualki ulertu daitezkeenik. Ze azkenean, eta hau beti ikusi dugu, beti gertatu izan zaigu, etxe bizitzarekin arazoak daukan familia batek edo perfil batek beti izango du baita elikagaiekin eta behar materialekin arazo bat. Azkenean, arazoa baita langile klasearen sektore zapalduena dela. Eta horrekin kostatzen dela pilo bat eta kostatzen da pilo bat aurre egitea. Eguneroko bizitzari ze beti trabak jartzen, trabak dituzu erdian. Esango banuke, arazorik handiena gaur egun, eta bi zati horietan eragin handiena daukana, izango litzateke etxe bizitzaren merkatuarekin egiten ari den espekulazioa eta sortzen ari den burbuja. Lehenengo burbuja ja sortu zen 2000ko hamarkadan, zeinak ez da enda egitean guzti segulako krisialdiak ekarri zuen estatu mailan. Eta hori izan zen pixka bat hasiera bigarren burbuja hau egin dezan. Hortik aurrera langile klaseak ez du apenas edo zailtasun oso handiak izan ditu emantzipazioerako etxe baten propietatea lortzearen eta alkilerretan garatu du bere bizitza hein handi oso bat. Zein da arazoa? Horrekiko behar handitu denean kristoneko arrakala sortu da, fondo putreek eta burgesiak eskua sar dezan eta bere etekinak are gehiago handitu ditzan. Ematen ari da kristoneko
igoera alkilerren inguruan, okerez banago, azkeneko 10 urtetan Nafarroan 40% igoera egon da. Eta geroz eta gehiagora doa. Ze azkenean merkatu hau etengabea zaiteke. Horri azten den bitartean soldatak mantentzen dira berdin. Eta ez dago horri aurre egin diezaioken neurririk hartzen ari. Osea, geroz eta nabariagoak dira fondo putreak, geroz eta etxe gabetze gehiago ematen ari dira, ja ez bankuen aldetik baizik eta fondo putre hauen eskutik, eta guzti horrek dakarrena da, ezin duzula ez inbertitu. Ez elikadura on batetan zein behar materialetan. Ze hilero zabiltza alkilerra pagatzeko arazo horiekin. Gure ustez arazorik handiena gaur egun hor kokatuko genuke. Eta zein da Nafarroako gobernuaren erantzunkizuna honen aurrean? Edo zein ardura? Bere ardura kasu honetan izango litzateke neurriak hartu ahal izatea edo neurriak hartzea hori ekiditeko edo gutxienez hori baretzeko. Ze ez da inolako neurriak hartzen. Eta hartzen diren neurriak azkenean ez dute arazoa konpontzen. Elikatzen dute askotan, de hecho. Bai Nafar mailan Emancipa proiektua ideia ona izan daiteke, baino bukaeran izan duen eragina izan da alkilerren garestitzea. Eta ez da berria, edo nork ezagutu ahalko du. ¿Qué casero no ha dicho? Te voy a subir el alquiler porque ya que te dan el Emancipa, ese dinero del gobierno, pues no, como que nos lo repartimos a la mitad. Noski hori ez du inolako laguntzarik eman, eta jarraitzen du tope bat jarri gabe alkilerrei. Honek baliatzen duena da, ez egotean inolako mugarik alkilerrak kokatzerako orduan. Osea, hartu beharko lukete eta ezarri beharri eta kristoneko neurriak ezarri beharko lituzkete sarraski honekin bukatzeko. Zegia ez da bakarrik Nafarroako arazo bat, baizik eta estatu mailakoa. Ikusten ari gara nola estatu mailan eta hiriburu ezberdinetan antolakuntza espresio ezberdinak sortzen ari diren arazo honen aurrean. Ze azkenean, esanako azken urtetan 140ko alkiler goraldia pasa da Nafarroan, baina ez hori bakarrik baizik eta baita ere funts putrek eta guztiek geroz eta propietate gehiago daukate. Osea, ematen ari den negozio eta bilakaera etxebizitzaren merkatuan da oso larria eta oso latza. Eta horrekiko ez da inolako neurririk jartzen ari, gobernuen partetik. Eta zuen antolakuntzara pixkat itzulita, nolakoa da zuentzako aritu elkarlaguntzan egun arrunt bat? Egun arrunt bat nolakoa da? Egun baino definituko nuke aste arrunt bat bezala. Ze lan pilo daukagu, gauza asko daude antolatzeko eta azkenean gure jarduna bi proiektu desberdinetan banatuta dagoenez. Egin beharreko lanak ez dira egunean bertan egiten, baizik eta aste oso bat. Behar izan nahi dute egin ahal izateko. Aste normal bat elkarlaguntza sareari dagokionez izango litzateke. Astero behin egun batez biltzen da etxebizitza sindikatua, zeinan planteatzen dira kasu guztiek dituzten arazoak, ematen da hori harrera kasu berri, eta kasu hori aurre egiteko estrategiak eta planeatzen diren. Zentzu horretan astero lan hori egiten da, eta behin lan hori eginda, norberak hartzen du ardura partikularrak, izan daitekena kasero batekin hitz egitea, panfleto batzuk idaztea, kartelak ateratzea, aurrera eramaten ditu aste horren baitan.
Elkartasun biltegiari dagokionez, astero egongo litzateken lanak izango ziren. Hurrengo bilketa antolatzea, jende guztiarekin kontaktuan jartzea, puntuak banatzea, behar diren baimenak eskatzea, eta bakoitzak baitere bere turnoa betetzea ez. Osea, bai bilketetan, supermerkatu ezberdinetan, elikagaiak biltzen egotea, zein gerora gure biltegira eramatea, ordenatzea eta hurrengo egunerako banaketa egiterakoan zesta guztiak prestatzea. Eta guzti honekin batera, astero baita plenarioan batzea sarearen orokortasunaren gaiak lantzeko, ez? Osea, ez bakarrik proiektu bakoitzari dagokion lanak, baizik eta baita ere, beste kolektibo zein proiektuekin ditugun harremanen eta lanen errepasoa egiteko, ardura orokor horietan sakontzeko, zein baita ere, bi proiektuen arteko informazio trasbase hori eman ahal izateko. Hori izango litzateke aste bateko lana. Hore lan xente, Nahiko txolan bai. Eta zergatik ikusten duzu beharrezkoa horrelako sare baten jarraipena? Bueno, lehen komentatu edo galdetu jazu zein den gobernuaren papera guzti honetan, edo zer egin beharko lukeen. Orain arte ez du inolako neurririk hartu, eta ez dirudi, denbora gutxien hartuko dutenik. Ez bagara antolatzen horrelako sare batetan, nor salbatuko gaitu ba. Ez da inor etorriko salbatzaile bezala gure arazoei konponbide bat ematera. Eta hori historiak berak demostratu du. Beharrezkoa da, langile klase antolatu daitezela, bere behar eta bere errebindikazioen inguruan aurre egin ahal izateko eta horietatik garaipenak lortzeko. Garaipen horiek izango baitira gure bizitzeraupena bermatuko dutenak. Orduan, zergatik aritu bezalako proiektu bat aurre egin ahal izateko, bai sistema kapitalistari zein egunerokotasunean inposatzen gaituzten arazoi. Osea, aritu berez jaio zen noizbait hiltzeko, ez? Osea, helburuak betetzen direnean, esan nahi dut. Hori zera. Osea, helburu horiek noiz beteko diren, ezin da horrezan. Igual, nila ez nago, eta helburu horiek ez dira bete. Baina, bai, osea, antolakuntza espresio guzti hauek, behin helburuak beteta, bukatuko liratezke. Baina helburu horiek izan da langile klasearen kontzientzia piztea, langile klasearen bizi baldintzak hobetzea, beste antolakuntza eredu bat sustatzea. Helburu horiek hain ambiziosoak izan da, oso zaila da horiek betetza den epe laburrean gutxienez. Momentuz 4. urte hurrena ospatzen ari zarete, ezta? Eta nola ospatu duzue hau? Bai urtez urte aldatu dugula pixka bat formatua. Aurrek urtearekin konparatuta ez dugu izan igual, gune hori zeina sare guztia batu garen bazkari batetan eta pixka bat komunitate politiko horretan sakontzeko ez dugu horrelako planteamendurik egin, baina bai nahi izan dugula baita ere espresio txiki horiek mantentzea, ez? Osea, astebeteko plangintza egin genuen, hainbat hitzaldirekin, ez? Bia izan arituren inguruan, eta ez bakarrik arituren inguruan, baizik eta Euskal Herriko etxebizitza sindikatuen sarearen inguruan. Baita, gonbidatu dugu jende ezberdina baita parte hartzera, ia izan Alde Zaharreko Azeta sarea, zein Manresako Bartzelona inguruko herri bateko kideak baita haien esperientzietaz eta haien borroketaz hitz egin zezaten. Prestatu genuen merendu bat,
pixkat exotikoa. Zeinan aritun parte hartzen duten komunitate ezberdinak, ez, arabiarrak, latinoamerikarrak, senegaldarrak. Haien Janariaz eta ekar zezaten mundu guztiak probatzeko, auzoko, bezarreko jendeak etortzeko baita, eta espazio hori konpartitu ahal izateko auzoko jendearekin. Eta azkenik, azkeneko egunean, larun batean, urbanan, eman zegutela baimena, han egiteko, festa txiki bat, ospatzeko 4 urte daramagula, eta oraindik ere jarraitu nahi dugula, ariturekin eta proiektu honekin. Eta zer moduz harrera handia izan zuen? Ondo izan zen bai. Larun batekoa izan zen oso jendetsua. Kointziditu zuen Aroztegiako maniarekin, así que ez da bat beto. Baina harrera oso ona izan zen. Bai, merendua, auzoko jende asko gerturatu zen, familia asko etorri ziren baita, arituren egunerokotasunean parte hartzen duten kideak direnak. Hitzaldietara jende asko gerturatu da baita, eta begi honekin ikusten dugu eta oso eskertuak asteak izan duen bilakaerarekin. Ze azkenean, bai nabaritu dugula 4 urteren ostean arituk erreferentzia bat hartu duela Iruñan. Eta referentzia da. Eta oso pozik gaude guzti horrekin, eta oso eskertuak baita. Orduan ospatzeko gauzak badira ere, ez? Ospatzeko gauzak badira ere, hori zi. Eta 2025 nola aurre ikusten duzue, orain hasieran gaudela? 2025 arituri dagokionez, espero dugu bai kuantitatiboki zein kualitatiboki hazi ahal izatea. Jarraitu ahal izatea gure lanarekin, jarraitu ahal izatea komunitate politiko horren errotzean, sakontzen, jarraitu ahal izatea. Garaipen txikiak lortzen, izan etxegabetze bat gelditu dugulako, edo manifestazio jendetsuagoak edo jendetsuagoak lortu ditugulako, gure lan politikoa aurrera joan ahal izatea, eta baita ere Euskal Herri mailan, esandako Euskal Herriko Etxebizitza Sindikatuen sarea, geroz eta handiagoa izatea eta pisu politiko handiagoa izatea. Ze igualen, ahaztu zait komentatzea baino, aritu elkarlaguntza sarea horren baitan antolatuta dago baita. Ze esandako ikusten dugu etxebizitzaren arazo oso zentrala dela langile klasearen bizi baldintzetan. Eta antolakuntza mailari dagokionez, kristoneko saltoa izan zen bai kuantitatibo zen kualitatiboki. Sare hori sortu zenean, eta nahi dugu baita sare horrek geroz eta pisu handiago izatea eta lan politiko handiagoa egin ahal izatea. Adibide bezala, pasaren hilabetean, abenduan, Bilbon egin zen manifestazioa bezala. Euskal Herriko Etxebizitza Sindikatu guztiak ditu genuena. Eta 8.000-9.000 lagun batu zituna. Nahi dugu horretan jarraitze eta geroz eta pisu handiagoa izatea. Baina bukatzeko ezakit ikusleari zerbait esan nahi diozun, jendeari mezuren bat bidali. Zeo zer esatekotan izango litzateken, inork ez gaituela salbatuko beraz, antolatzeko beharra egon da, has gaitezen antolatzen eta aurre egiten gure bizitzaren miserietari elkarrekin. Zuri eskerrak eman, gurekin hitz egiteko tartetxo bat ateratzeagatik eta ondo azaltzeagatik. Eta ea arituren bizitza ez den asko luzatzen. Hori gustatuko litzaiguke. Irabazi dugula esan nahiko luke. Ondo segi, Moro. Eskerrik asko zuei, gonbidatzagatik.
Gaurkoz hau izan da dena, bihar asteartea itzuliko gara eduki eta elkarrizketa berriekin. Mila esker zuen arretagatik. Arratsalde ona pasa, agur. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Gordailu batean aurrezten duzunean, zure dirua pixkanaka hazten da. Funts batean inbertitzen duzunean berriz, errentagarritasuna lor dezakezu, naiz eta hori hainbat gauzaren mende egon. Eta badago aldi berean aurreztu eta inbertitzea, orain bai. Hautatu dena, funts baten aukerak eta gordailu baten ordainsaria. 50-50, funtsa gehi gordailua. Aukeratu dena. Informazio gehiago laboralkutxa.comen.